Egunon guztioi, gaur egun garrantzitsua da Amorebieta Etxanorentzat, gure lehen kulturartekotasun plana onartu berri dugulako. Plan hau, funtsezko tresna da udalerri inklusiboagoa, errespetuzkoagoa eta bateratuagoa eraikitzeko eta premia argi batetik sortu da. Amorebieta Etxano herrian hitza da, kultura, jatorri eta errealitate ezberdinetako bizilagunak dituena. Aniztasun hori sendoa izatea nahi dugu. Horregaitik urrats sendo bat eman nahi izan dugu, hemen bizi diren pertsona guztiek aukera berdinak izan ditzaten bermatzeko, duintasunez eta errespetuz bizi daitezen, eta komunitate bizitzan aktiboki parte har dezaten. Guretzako kulturartekotasuna ez da helburu bat soilik, bide bat ere bada. Elkarrekin, arkalaz, egiten dugu bide hori, eta bide horretan kultura guztiek elkarrekin bizitzeko eta elkar aberasteko espazioak eraikitzea sustatzen dugu. Plan honek gizarte kohesioarekin, berdintasunarekin eta bizikidetza baketsuarekin konprometitutako udalaren ikuspegia islatzen du. Plan honekin, Amorebieta Etxanoko udalak bat egiten du kulturarteko politikak garatzen ari diren Euskadiko beste udalerri batzuekin, baita nazioarteko estrategiekin ere. Hala nola, garapen iraunkorreko helburuekin eta migrazioetarako euskalitun sozialarekin. Edozein kasutan, orain Soniak azalduko dizkizu hobeago planaren xehetasunak eta egitura. Ainoak esandako guztiari jarraipena emonez, lehenik eta behin aipatu nahi dut plan honen lanketan prozesu parte hartzaile eta anitza izan dela. Ikuspegi, hemen dagoan, immigrazioen euskal behatokiak plan hau eratzeko egindako lanketa honetan udaleko teknikariak, udalerriko elkarteak eta beren ikuspegi eta esperientziak eskaini dituzten pertsona migratzaileak hartu dute parte. Gainera, elkarrizketak, eztabaida taldeak eta kontrasteguneak egin dira ordezkari politiko eta sozialekin. Eta horri esker, dokumentuak Amorebieta Etxanoko errealitatea begirada plurala eta hurbila eskainiko dio. Planaren egiturari erreparatuz, 4 lan ardatz baitan egitaratu da plan hau. Lehengoa, harrera, bestea arlo instituzionala, egiturazko arloa eta azkenik pertsonen arteko bizikidetza. Guztira, behar desberdinei erantzuteko diseinatutako 20 ekintza zehatz biltzen ditu. Harreraren eremuan, udalerrira iritsi diren pertsonak hasieratik ongi etorriak eta babestuak sentitzea errestu nahi dugu. Horretarako adibidez, harrera gida elean iztuna egingo dugu. Eta prestakuntza espezifikoa eskainiko diogu pertsona horiekin zuzenean lan egiten duten udal langilei. Erakundeen eremuan edo alor instituzionalean helburua da kulturarteko ikuspegi udal politika guztietan txertatzea. Eta gainera, kulturartekotasuna eta bizikidetza sustatzen duten erakundeak sortzea eta bultzatzea. Egiturazko eremuan hezkuntzari, hizkuntzari eta gizarte parte hartzeari lotutako ekintzak sartzen dira. Euskara indartzeari eta ikastetxetan egiten diren kulturarteko jarduerari arreta berezia eskainiz. Azkenik, pertsonen arteko bizikidetzaren eremuak topaketarako eta elkarrizketarako guneak sortu nahi ditu. Amorebieta Etxanon dauden kulturen arteko errespetua eta elkarrekintza positiboa sustatuz. Horren adibide da Bizilagunak programa, familia zornotzarren eta migratzaileen arteko topaketak sustatzen dituena. Ekintza horien bidez, gizarte kohesioa indartu eta pertsona guztiok berdintasunean eta errespetuan oinarrituta biziko diren udalerria eraikitzen jarraitu nahi dugu. Eskerrik asko zuen arretagatik eta orain pasatuko dotzetitza Aneri, Ane ikuspegiko langilea da eta berak eman dio forma plan guzti horri. Eta beste gauzatxu bat, hor Andrea daukagu eta Andrea da udal teknikaria plan guzti hau aurrera eramaten lagunduko diguna, baina Ane. Amorebieta Etxanoko kulturartekotasun plan hau, udalak zehazki gizartekintza komunitariko zinegotziak Sonia Cabezak, EHUren parte den ikuspegi immigrazioaren euskal behatokiri egindako eskaeraren ondoren gauzatu da. Eta plan honek helburu zentraltzat dauka kultura aniztasuna kudeatzeko eredu gisa ezartzea kulturartekotasuna.
apur bat azaltzeko plana nola osatu den eta metodologia zein izan den, hasteko bulego lana egin zen beste udalerritako planak aztertuz eta Amorebieta Etxanoko immigrazioaren datu kuantitatiboak analizatuz, eta aipatzea metodologia guzti hau etengabeko koordinazioan eman dela gizarte ekintza komunitariko sailarekin, eta gero bulego lan hau egin ondoren egin genuen metodologia kualitatiboaren bidez plana aztertu duen kontsulta, plana ardaztu duen kontsulta prozesua abiatu. Kontsulta prozesu hau egin zen bizikidetzaren giltzarriak identifikatzeko asmoarekin, eta lehenengoa egin genuena izan zen elkarrizketak bai udal teknikari eta zinegotziekin, bai bizikidetzaren arloan funtsezkoak diren gizarte eragile eta instituzioekin, eta baita bai atzerritar jatorriko pertsonekin. Eta bestalde batetik ere egin genituen eztabaida taldeak jatorri ezberdinetako atzerritar jatorriko pertsonekin. Horrekin batera planaren zirriborroa prestatu zen eta hau kontrastatu zen bi kontraste talderen bidez. Alde batetik ordezkari politikoekin eta beste alde batetik gizarte eragile eta atzerritar jatorriko pertsonen bigarren talde batekin. Horrela, osatu da kulturartekotasun plan hau, beti sailarekin koordinazioan, eta saiatu da egokitua eta egingarria izatea. Beraz, besterik gabe, planaren eduki zehatza eta zehaztasunak ikusteko eta horren informazioa eukitzeko argitaratua egongo da udalaren webgunean, beraz, gonbidatzen zaituztegu kontsulta egitera.